aipatu, lehenengo eta behin, erabaki personal bat moduan errespetu, Mario Fernández-en lanbide luzea bere amaiera heldu bada, bere erabaki personala, bigarrena aitortu ere, esan dan moduan BBK-ko eta Kutxabankeko akziodun nagusiak, hau da, Bilbao Bizkaia Kutxak baseki da, udaurretik bereak noa zentzan, 71 urteko gizona da. Hirugarren, bere ibilbide profesionalean eta lanbide ibilbide horretan onartu zerbitzu eman ditun gure erkidego autonomoaren alde, Euskadiren alde, Jaurlaritzako sailburu, Jaurlaritzako lehendakari orde, unibertsitateko irakasle, Deuston, eta gero, finantza munduan lan egindako abokatu ospetsu bat, eta azkenengo urteetan, lehenengo BBK-an eta gero Kutxabanken, hor ikusi da bere gaitasuna eta bere baloreak profesionalki, Kutxabanken emaitzak hor daude, azkenengo kaudimen berme gainbegiratze prozesua, ikusi da Banko Zentralak, Europako Banko Zentralak kudeatu duen eta neurtu duenan gailurrean uzten du, Espainiako bankuen artean gailurrean uzten du finantza ikuspuntutik, bere kaudimena, bere bermeak, bere sinesgarritasuna Kutxabankena hor geratzen da, sailkapen lehenengokoa, eta horrek bermatzen duena da, gure erkidego autonomean Kutxabank tresna oso garrantzitu dela, gure garapen ekonomikorako, eta garapen ekonomikoaren ondoren, bere ibilbidearen ondoren, gizartekintza garrantzitu daiteko, 3 banku fundazioen aldetik, baita Kutxak, bai Vitalek eta bai BBK. Ya le he dicho que el señor Mario Fernández había comunicado a la BBK su idea de terminar su vida profesional en el banco después de los controles y del análisis financiero que iba a hacer el Banco Central Europeo, y eso ya era conocido desde el mes de mayo.